Kaixo, ni Maia naiz eta nire ikerlari lanean adimen artifizial ereduak entrenatzen ditut. 5 urte daramatzat Bicomtekeen lanean, ahotsa eta lenguaia naturalaren teknologien prozesamendurako sailean, eta nire eguneroko lana asistente virtualak diseinatu eta entrenatzea da, erabilera kasu oso ezberdinetarako. Adibidez, ohiko erabilera kasu bat manufakturazio fabrikak dira, non fabrikazio manualak erabiliz asistente virtualak entrenatzen ditugu. Eta ondoren, asistente virtual horiek fabriketako langileei laguntzen dieten makina bat zelan erabili azalduz edo pieza bat zelan sortu azalduz. Gaur egungo gure erronka nagusiak dira modelo multimodalak. Irudiak eta bideoak ulertzeko eta sortzeko gai izan daitezen, eta baita ere euskara bezalako hizkuntza minoritarioak eta teknologia jasangarriagoak izatea eta ahalik eta energia gutxien gastatzea.